Ba? Beno, gu Mikel Odei eta Inigo gara, Xabi grabatzen, eta eguzki atzitzaile zirkuitu bat simulatzen duen muntai bat egin dugu. Gehien bat muntaia biztatitan dago banatuta, tailerreko muntaia edo esango genukena, eta gero zati elektrikoa, kontrolatzen duena muntaia. Eta, ni hasiko naiz esplikatzen klase praktiko ningenuna hasieran eta gutxi gora bera. Hemen inali izan dugu eguzki atzitzailea simulatu, funtzioa emanez galdarakin, eguzki instalaziotik, eguzkiko izpitikan eman beharren argia, eta ingo genukena horrekin zirkuituko ura berotu. Gero gauza atalde ezberdinak esplikatuko ezkizuna guain zirkuitu. Hemenak interrakumuladolea, barren dagoela serpentina zelako bat. Serpentina da, hemen zirkuitu honetan berotzen den gure, pasen da serpentina hortan, eta kumuladoren barreneko gure berotu egiten da. Eta gero, hemen dago beste bat edapen ontzia gara, zirkuituko presio altu eta bajunagatik hori iteuna da regulatu, azkenen. Eta horrendik atala elektrikoa esplikatuko pixka gainetik. Atala elektrikon selektoretaz eta emergentzitaz eta parte garrantzitsuna da kontrola egin dugula, bi kontroladore bidez nahi dugula kontrolatu zirkuitua, diala presostatoa eta termostato diferentzial bat. Presostatoa jarri dugu baldintza bezala, zirkuituan ura daola, presioa daola ziurtatzeko, eta termostato diferentziala jarri dugu, hain zuzen izenak esaten bezala, bi sonda bidez funtzionatzen du, eta honen arteko temperatura eta interakumuladoreko temperaturan artean diferentzia bat nabaritzen duenean gu jartzen diogun diferentzia, aktibatu egingo da eta bomba martxan jarriko da, ez? Hau izango da, kite bomba esango genukena, jarriko lukena temperatura, nio esan du bezala temperatura diferentzia hortan jarriko nukena ura bombeatzen zirkuitu guztitikan, azkenen Mikelek esan du bezala interakumuladoreko ura berotzeko. Eta adibidez, hori ez, gu jarritako temperatura nabaritzen duenean diferentzia hori martxan jarriko da, eta itzaltzerakoan edo nabaritzen duenean diferentzia hori asko txikitzen dela, termostatoan kontaktua ere iriki eta zirkuitua edo bomba funtzionatzeari eten ingo zen, bukaten ingo zen. Eta gutxi gora bera instalazio honen funtzioa.